Kaixo, kaixo, ongi etorri eskolako podcastera. Aho txiki kueto prest. Gaur gauza divertigarri asko entzungo ditugu. Prest zaudete? Lehenik eta behin hauek dira asteko urtebetetxeak. Amaia, Aimar, Lander eta Luciana. Zorionak, superondo pasalagunak. Asteragoaz, jarri musika ekipo. Ardo Espainiak zerbait iluna begiradan, harri azpitan onespen bila gabiltza denok, bakardadea bitatu, galdu bazara bisatu, zure bila goaz. Aspaldida gauaren erdian esnatzen garena. Kaixo denoi, gu bigarren mailako ikasleak gara. Aste honetako egun esanguratuenak ekarri ditugu. Lehenengo egun esanguratsua apirilaren 27an Morse hizkuntzaren nazioarteko eguna da. Bazenekien Morsea puntuz eta marraz osatutako hizkuntza dela. Egilea Samuel Morse izan zen. Bigarren egun esanguratsua. Apirilaren 29an dantzaren nazioarteko eguna ospatzen da. Gogoratzen duzue zein dantza ikasi genituen kultura asterako. Hirugarren egun esanguratsua. Maiatzak 1 langilearen nazioarteko eguna da. Gora langileen borroka. Hirugarren mailako ikasleak mikrofonoan labetik atera berri dugun asmakizun bat ekarri dizuegu, ea aste honetan gai zarete asmatzeko zeri buruz hitz egiten ari garen. Altua naiz eta hosto asko ditut. Egurez eta sustraiaz eginda nago. Itxala eta oxigeno ematen ditut. Baseetan eta parkeetan edo kaleetan aurki nazakezu. Zer da? Kuku, laugarren mailaren txanda orain. Guk pinpon saioa burutuko dugu. Podcastaren zati honetan, eskolako pertsonekin hitz egingo dugu. Prest irakasle eta langileen txismea jakiteko. Gaur gure pinpon saiora Katrin ekarri dugu. Galdera, zaparrada badoa. Pin, Pon, Gure, eskolan. izen osoa. Katrin, Martin, Amarika. zein da zure lan eskolan? Laugarren mailako petea naiz eta saio batzuetan supergelan sartzen naiz. Eskolako lekurik gustokoena. Esango nuke patioa dela, bertan umeak gelako esparrutik kanpo ezagutzen ditudalako. Gehien gustatzen zaizun irakasgaia. Ingurune, Gutxien gustatzen zaizuna? matematikak. Zenbat urte dara matzazu eskolan? Hau nire bigarren ikasturtea da eta espero dut azkena ez izatea. Asteko egunik gustokoena. Larun bata beti. Liburua edo pelikula. Biak gustoko ditut, baina momentuaren arabera bata edo bestea nahiago dut. Hondartza edo mendia. Hondartza dudabarik. Txakurra edo katua. Txakurra, etxean bat daukat eta munduko txakur guztiak adoptatuko nituzke. Abesti gustokoena. Asko ditut eta zaila egiten zait aukeratzea, baina Coldplay taldearen Paradise abestia esango nuke. Ametxetako bidaia. Leku asko ezagutu nahi ditut, baina momentu honetan Kostarrikara bidaiatuko nuke. Superbotere bat izango ezenu?
teletransportatzea? Pilota pasa beste pertsona bati. Iñaki. Eskerrik asko! Urrengo podcastean erantzun gehiago izango dituzu. Bosgarren mailatik astero bezala galdera zoroarekin gatoz. Gogoratu zuen erantzunak nahi ditugula. Aurreko asteko galdera. Zergatik suge landaria bere bustan mozten dute? Sugandiak haien bustana mozten dute autotomia izeneko mekanismoaren bidez. Harrapari batek sugandia harrapatzen duenean, sugandiak bustana askatu egiten du, atzetik jarraitzen dionari despistea emateko. Eta aste honetako irabazlea 4. mailako ala izan da. Gaurko galdera hauxe da. Tren elektriko bat iparraldetik hegoaldera bidaiatzen badu nora doa kea. Sorte on guztioi! Ongi etorri kuetonez era 6. mailakoak aurreko asteko albisterik esanguratsuena ekartzen dizuegu. Hone informatuta egon nahi baduzu, entzun gaur ekartzen dugun albist berria. Artemis 2 misioa oso berezia da. Gizakiak berriro ilargia joateko prestatzen ari direlako. NASAk antolatzen du misio hau. Lehenago Artemis 1 izeneko misio bat egin zuten, baina ez zegoen astronautarik barruan. Orain Artemis 2 4 astronauta joan dira espaziora. Astronautek Orion izeneko kapsulan bidaiatuko dute, eta Space Launch System zuziri handi batek eraman ditu. Ilargiaren inguruan buelta bat ematen dute, baina ez dira bertan jaitsi. Misio honen helburua da dena ondo dabilela ziurtatzea. Ontzia komunikazio eta astronauten segurtasuna. Horrela urrengo misioa Artemis 3 gizakiak berriro ilargia jaitsi ahal izango dira. Labur esan da Artemis 2 espazioko bidaia garrantzitsua da, etorkizunean ilargira eta beste planetetara joateko lagunduko duena. Datu adizionala. Badakizu abuztuaren 12an eklipse bat ikusiko alduzue? Asteazkenean izango da, bere momentu gorena 8 eta 28etan izango da, eta amaiera 9 eta 20etan. Baina mesedez, hau oso importantea da, ikusiko nahi baduzu eklipsea beta aurreko homologatuak jarri. Aurten eklipse osoa ikusiko dugu. Orain gure asteko top 10 egitera goaz. Oraingoan bidaiatzeko lekuak. 10. Rio de Janeiro. Festa eta hondartzak daude. 9. Kairo. Antzinako piramidea ikusteko. 8. Finlandia ipar argiak ikusteko leku. Bikaina 7. Kenia natura eta animalia argigarriak aunkitu al ditu. 9. Sydney. Ondantzea ederak eta Sydney opera hauze. 5. Barcelona arte eta arkitektura paregabe. Sagrada Familiarekin. 4. Roma historiaz betea. Kolesio erromanua ospetsuarekin. 0. New York City. Mondoko ere bizienetako bat. 2. Paris. Maitasunaren hiri Eiffel dorrea famatuarekin. Lehenengoa Tokio. Teknologia modernoa eta tradizioa zaharrak baterak. Eskerrik asko, guztioi gurekin ogeteatek. Espero dugu saio hau zure gustokoa izana. Hau izan da, hostia, gaurkoz. Ulengoa, gehiago eta hobeto. Tiritara, tiritun, urengoan, berri dentxun.
Agur! Bakardabe habitatu, galdu bazara bisatu, zure bilagoaz. Aspaldi da gauaren erdian esnatzen garen.